Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Ongi etorri Menda bikoitza podcastera, hemen gaituzue beste behin, gaurkoan 37. saioarekin. Eta, aurrekoan entzule batek egindako gomendioaz aritu ginen, saio osoan, gaurkoan bestelako gaiak dakarzkigu, gure gustoko den gaietako bat aukeratu dugu, hau da, botanikoen eta gizakiaren jakintzari kasurik egiten ez dieten landareak aurkitzen direla, eta, teoriak eta ondo ezarretako paradigmak ize hartzera joaten direla. Eta, horren inguruan arituko gara. 12 osagai ere aipatu nahi ditugu, landaretan aurkitu diren 12 osagai minbiziaren kontrako ikerketetan fase aurreratuan daudenak. Hoiek nola erabili ere bai, gaurko saioan nahiko genuke bitxitasunetik eta erabilgarritasunetik aritu, bi lagun gara, eta bion ekarpenak izango dira hemen. Hori da, hemen arituko gara beti bezala, gai interesgarriak eta zuei gomendioak ere egiten. Hori da. Menda bikoitza saioa entzuten duzuenok badakizue bidaiatzea gustatzen zaigula, edo behintzat gustatzen zaigula igual bidaiatzea baino gehiago herrialdeak gurera ekartzea, zegu joan ez gaitu inora egiten, baina momentuan. Ekartzen dizkinagu gurera, eta pixkat ilusioa sortzen dinagu, bidaiatzen ariko bagina bezala, eta gaur Danimarka ekarriko dinagu gurera, han landareak arraro portatzen ari direlako. Gustatu zaidan titularra, landareak arraro portatzen ari dira Danimarkan. Hori da, teinork ez dakiz zergatik. Hori da. Eta beste titular badun, zientzialariek ez dute azalpenik aurkitzen landaren konportamendu arraro honen aurrean. Ikpasatako testuan hori jartzen din igual 5 aldiz. Bai. Zerbait fundamentuzkoa esanten hasten den arte. Hori da, bai. Igual 3 paragrafotan... Bai, kazetari zena daukan, da ikusten duen testu hontan, behin da berriro, xokeauta gelditu dela kazetari hau azalpen faltaren aurrian. Ez dago azalpenik, ez dakite zergatik, arraro portatzen dira. Hori da. Eta gero, azpi titularrean politadun, deskobrimendu honek teoria ekologikoak desafiatzen ditu. Orduan ikusten baldin badun, zeudene, agindutako atxintxo betetzen ez duten landareak, hori bat. Gero teorien kontra egiteko ausardia dutenak, hau da, zein duen teoria ezarri duena, gizakia. Claro. Eta zein duen portaera arraroa daukana, eske bazirudin gaizki portatzen den ume bat buruzari dela. Bai, ez? Bai, arraro zerbait pasaten zaio. Hori da. Ez du egiten egin behar lukena. Hori da, konportamendu anomaloa detektatu diogu, ez dago inongo azalpenik, niri parregure ematen zidan honek, zen maila zientifiko tasari gaitu hemen. Eta zer duen, arraro portatze hori? Zer egin din, itzegin? Kontua... Itzegin Agian itzegin egin din. Argi, ikertzen segitu berdinate. Hasi berdinagu, esaten Danimarkako Aarhus, ezakinat ondo oskatzen dudan hau, daneseraz nola den, Aarhuseko unibertsitatean Christian Frolund izeneko ikerlariak abiatu duela estudio hau, eta bertan egin duten ikerketa, ekozientzia departamentuak egin duen ikerketak, Danimarkako 226 larre, soro ez barkatu larre, belardi ikertu dizkinate. Orduan, ikerketan ikusi dutena dun, hemen ekosistema natural hauetan dinamika berriak ari direla sortzen, eta aurretik ezarrita dauden paradigma edo teoriak ez direla betetzen ari. Orduan, sarrean esan dinat niri hau asko gustatzen zaidan, gizakiak ezarretako jakintza, behin da berriro kuestionatzen ari dun natura. Hemen gaia dun, teoriak esaten din, eta aurreko gaur egun, orain arte sinisten dugun paradigmak esaten din, larre hauetan, belarreak, hazi
potoloa hazi astuna garatzen duela eta beraz osto finagoa eta claro, larretaz ari bagaitun belardiaz belarrori gizakiak baliatu egiten din, orduan osto oso fina esten komeni, baino era berean belar sendoa komeni dun. Orduan hazi lodia, hazi potoloa, ez? Orain arte, hori izan dun larre on bat, larre bete bat, belar osatuz, ez? Karo, kontua duen, orain, ikerketa hontan zer ikusi duten, landareak ari direla hazi oso arinak egiten, arinagoak, eta osto potolo lodiagoak. Hau da, aldatu egin dela hori, eta karo, hazi arinagoak gehiago dispersatzen direla. Orduan, orain arteko teoria ekologiko konbentzionala, pikutara joan duen. Hori duen aldaketa. Baina landarek bizirauten dinate? Bizirauten dinate. Bizirauteko modu bat ari duen izaten baina inorkestin ulertzen zergatik. Karo, ostolodiagoa berez etekin handiagoa duen, baina hazi txikiagoa ez duen ulertzen, ez? Eta aurretik ezarrita dagoen hori, hau da, larreak etorkizuna izateko eta belardia pentzea izateko aberatsa, izan berdin hazi lodia, ez? Eta hori ez du horrela. Baina ez du horrela orain arte. Eta kontua duen, landareek beraien arteko kompetentzia, gizakiak hau oso garbi ikusten din, ez? Naturmunduak kompetentzia mailan, kompetentzia dagoela eta bere eraginkortasunari begira, bere biziraupenari begira, evoluzionatzen dela errekurso gehiago harrapatzeko, ez? Ondorengo landarearekin. Eta horregatik zirela haziak lodiak. Hau da, hazi lodiak zituzten landarek zutela aukera gehiago hor denbora luzean jarraitzeko. Baina, karo, orain bildu diren datuekin kontrako patroia ikusi dun. Eta honek, etzagon hipotesirik ere, hau zergatik gertatzen nahi den jakiteko, horregatik alako txundidura kazetariarena, hipotesi faltan daudelako. Baina askotan hitz egiten dinagu hemen, komentatu izan dinagu ez, nola landaren portaerak azaltzerako orduan ere, nola, bai gure hizkuntza, bai gure hizkera, eta bai gure mundu ikuskera erabiltzen dugun, ez? Kompetentzia hitz egiterakoan, lehiaz, batek besteari irabazi, ez? Osea, hori dena esplikatuko bageninan, beste termino batzuetan, beste ikuskera batekin, agian gauza bera eginda ere, azalpena beste bat izango una. Hori dun. Eta karo, gauza duen, orain arte ikuspegi horretatik, askorentzat hau ikuspegi androzentriko badun, osea, gizakiaren funtzionamenduan edo moldeetan, ez? Oda, baliabidengatik borroka egin beharra, hortik ikusten duen. Baina, karo, hemen etziagon hipotesirik ere eta justu kontrakoa gertatu duen. Eta inork espero gabe, hau da, ISA abiatu kontrako hipotesia frogatzetik hauek egin dinate besterik gabe, neurketa bat ikusteko beraien teoria junditun korroboratzera. Beraien teoria berretsi nahian justu kontrako aurkitu dinate. Eta, gelditu ditun, eskezta hipotesirik gabe ere. Orduan, hemen adibidez, larre hauetan, belardi edo pentze hauetan, belar txarrak, ez? Ikusten duen, belar txarren kasuan, balio ez dutelako, ez? Ganaduaren, bazka izateko, hauek bereziki txartzat, baztertu beharrekotzat, eta gainera fumigatzen direnak, ikusi den, ea hoien azietan ote dagoen, astunagoak ote diren, hau da gizakiarek kezka sortzen dion gai bat, eta ikusi duen ez. Orduan, hauek ere, ari ditun aldatzen, ez? Pentsatu berdinago, olako leku batian, sendabelarrak asko direla. Hemen ez din zehazten, ikerketa ez du nortan oinarritu, baina niretzat komplexutasun honen barruan ikusten duen, adibidez plantaina belarrak, edo txikori belarrak ziur izango ditun, pagotxa ere ziur izango duen, eta, natura zertaraino den komplexua, eta zertaraino den aldatzeko gai. Orduan, nire graziatan egiten zidan, zeri egozten dioten hau, ez? Betikoari, bai. Erantzun errexadun. Bai. Eta izango dun, Baina etxekin jagu, aldaketa klimatikoa, ez? Gero aipatzen dinate, larreen ustiak eta ere gutxitzen ari dela, aldatzen ari dela, nitrogeno mailak aldatzen ari direla, bai ondo, baina hori urte batetik bestera eskezdun esanguratsua ere. Urte batetik bestera faktore hauek aldagaiak ez ditu nahin beste aldatu. Orduan, kontua duen, berak Christian Frolundonek gustadezaian humiltasunez bukaera nola esaten duen, hainbeste gauza daude ekosistemetan guk ulertzen ez ditugunak, hain izugarri konplexuak dira,
badirudi natura aldatzen ari dela, geldo baino aldatzen, eta hortarako arrazoi asko egon daitezke. Orduan, begira joan, gelditu duen kao, eta berak eskatu egiten din, ikerketan jarraitzeko, ekosistema hauen dinamikak, ez ditugulako ulertzen. Saio asko grabatu dizkinagu, baina hau 3. denboraldiko 10. dun, baditun, 37. Baina uste dinat oraindik ez dugula hemen minbiziaz, ez bintzaz zuzenean hitz egin, zeharka aipatuko geninan, ez? Bai. Gai potoloa dun. Oso, beldur handiak pizten dituena. Hori dun, behintzat inpaktu handia sortzen duena, eta gaur minbizia zitzen godinago, edo, aurkitu dituzten konposatu edo osagai batzuez, minbiziari aurre egiteko. Gai direna, bai. Hitza erabili beharko nuken, baina... Txakinanik ere oso ondo, baina bazirudin hortik doala, Eta senda belarretan zauden osagai hauek. Bai. 12 ditun, eta hoietako 11 sendabelarrak ditun, eta batzuk oso eskura dauzkagunak. Nire atentzio eman zidan horregatik ekartzen dinat gaurkoan albiste hau, eta gero hemen aipatuko ditugunak nola baliatu edo modu egokian nola erabili saldu nahiko niken. Hau 2025ko azaroko albistea dun, azaro amaierakoa, eta kontua dun 12 konposatu, 12 osagai multzo natural aurkitu dituztela tumore nagusienak direnen azkunde bideak galerazteko gai direnak. Kontua dun hemen 1100 ikerketa batera, 1100 ikerketa batera egin ondoren ateratako ondorioa dela. Baditun batzuk. Orduan, hori duen, ez duen hausaz egindako ikerketa bat, edo behaketan oinarritutakoa eta 20 pertsona aztertu dituena. Eta gero esan behar dinagu, une honetan ikerketa klinikoak hasierako fasean da erdi mailako fasean badaudela eginak, baina 2. da 3. faseko ikerketak egitera doazela. Orduan, bazirudin komunitate zientifikoak hau benetan serio hartu duela, ez? Albistea nik irakurri dinat berez aldizkari bat, Chinese Medicine horrek hartzen din, eta errebizio historiko hau 1100 ikerketa zientifikotan oinarritua dago nontan, baterak eta eginda 12 osagaitaz ari duen. Orduan, niretzat oso interesgarria duen 2019tik ona ari direla osagai hauetaz bereziki lanean edo hitz egiten, baina orain gontan bateraketa bat egin dela. Esango niken, begira, ikerketak egin direla in vitro, hau da zelula kantzerosoak laborategian ikusiz, in vivo egin direla, hau da xaguetan egin direla, arrai batzuetan ere bai, egin direla, eta gero ex vivo egin direla. Hau da, beti esaten duen, erresa da laborategian gauzak ondo ateratzea, baina gero hortik kanpo gauza komplexuagoak dira, ez? Bizitzan. Aplikatzen direnean. Hori da. Bai, hau zintzilere asko esaten dinate, ez? Bai, laborategian konklusioak oso nabarmenak ziren, da denok uste genuen arrazoi genuela, baina gero hortik kanpo ez da hori berretsi. Orduan, hemen mapeatze lana jarraitzen din, maila molekularrean, eta, niretzat interesgarria duen lau oinarri ikertzen direla, ez? Eta zein dira lau oinarriak? Bat, tumore eta zari duen, ikerketa, tumoren hazkundea sostengatzen duten sistemak, hau da, tumoreak aurrera egin dezan, ez? Zer behar duen, hori erasotzeko gaitasuna aurkitzea, hori bat duen. Bigarrena duen, edapena, hau da, tumorearen zabaltzea edo minbiziaren edapena. Edapen hortan ere ze impacto ote duen. Beste badun, ebasio immunitarioa ditzen zaion, hau duen, norberaren sistema inmunea ez ohartzea, hor zer gertatzen ari duen. Eta ebasio horrei esker gaitzak aurrera egitea, ez? Orduan, bazion baita elementu hau, sistema immuneari ikusaraztea hor zer dagoen. Eta bestea dun, angiogenesia, hau da, tumorearen garapenean ze impacto izan dezaken,
Eta azkenekoa tratamenduei batzutan resistentzi bat baziagon, tumore batzuetan, gure orain arteko dauden tratamendu estandarizatuetan, askotan resistentzia bat ikusten duen, landare hauetako askok egiten den tratamendua eraginkor, eta resistentzia hori, horri aurre egiten zian, ez? Claro, hauek ez ditun edo zein kontu. Ez gaitun aurre zaintza zari, ari gaitun dagoeneko badagoen gaitz horren tratamenduaz. Eta tratamentuari laguntzeaz, ez? Hori duen, batzutan resistentzia, bestetan immunidadea, beste batzutan edapena, ez ditun gai komplexua ditut, eta ez ditun, zer esango dinat modu simple batean ere azaltzekoak, ez? Hau irakurtzen, artikulu oso irakurtzen aritu naun, eta, hemen kode asko ikusten dizkinagu, ikusten duen, ez? Hemen ez baldin badaukan maila sanitarioko formakuntzarik hau ez jagon ulertzerik, ez? Hemen zeren gutxitzea zari den, ze bide izten dizkion tumorea elikatzeko, niretzat dun, deigarria, 12 osagai natural hauetako asko, segurazko etxean baditugula, eta interesgarria duen, erabilera bat eman alizatea, ari garelako, noski diagnostikatu dagoen gaitz batean, bestelako protokolo bat behar duen, hauek alden gehien implementatzeko, ez? Konsumitzeko, tratamendu batean, baina, klaro, hemen hau ez den ja evidentzia prekliniko bat, evidentzia kliniko eta sari gaitun, eta hori dagoenean, gaitza duen batek baliatu dezakena. Orduan, niretzat garrantzitsua duen osagai hauek oso ondo toleratuak direla, gorputzak oso ondo hartzen dituela, ez direla asko ez exotikoak ez garestiak ere, eskura dauzkagunak direla, eta, niretzat jarraituko duen zerbait du, ni begira egongo naun, ez? Bigarren da hirugarren faseko ikerketa hauek zer ematen duten, hortik etorriko direlako ezarritako protokoloak nola hartu. Orduan, albisten betan niretzat pozgarria dun. Eta esan dunez, ez garelari hitz egiten ez dakit. Mendik milaka kilometrota dagoen ez dakize sendabelar edo landare exotikotaz. Etxotik, esan behar nian, irakurtzen ari naizenean atentzio gehiena eman didana, 12 osagai horietako lehena kamamilak duela. Bai. Guretzat horren arrunta den eta asko kainbeste gorroto duten kamamila, ez? Hemen traumezere askotan hitz egiten dinago eta kamamilak sortu edo eragin dituela trauma asko. Jende asko. Baina hori beste gai badu. Umetan, egun batean honea gonbidatu behar dinago psikologo bat, alako trauma eta fobia eta zitzeiteko. Karo, bat gaixo ziagoen aurra denian ondo eza eta kamamilak edo barrura ondo asentatu edo bota arazi egingo din, ez? Orduan, botakain baldin badun eta hor gelditu baldin baiz, jende askok horren ondoren hartu duen infusio bakarra kafea dun. Eta ez aipatu inungo infusio, hor planto egin duelako. Eta nik ulertzen dinat, Orduan, deigarria duen lehendabizikoa kamamila izatea. Ingo dinagu gaurko gomendio edo proposamena hemendik jo, iruditzaidelako interesgarria dela, aurrerago beste faseetan, beste ondorio batzuk etorriko direla, baina gure egunerokoan hauek txertatzen baldin baditugu, ez gara minbiziaz bakarrikari. Honek bestelako gorputz sistemetan eta ikusten dinago gorputz egunetan gure bizikalidadean baduela alako onura, orduan gaitzari bildurra izan edo ez izan, kontuan hartzeko elikagaiak baditun. Eta ingo dinagu gomendioa hortik egin. Aurreratu duen gomendioa sendabelarrauen erabilerari buruz egingo dugula, baina etzakinat sendabelarrauek bakoitza bere erara nola erabili gomendatuko duen, edo nahasian, edo osagai hauek komeni duen nahastea, edo ez nahastea. Batzu gauza duen hemen egunean zenbat ari garen hartzen. Eta hori duen eraginkorra izan dadin kopuru kritiko bat behar din, eta hori zaila duen, zehaztea. Orduan, pentsatu behar dinagu epe luzeko are gehiago gure bizi estiloan
orduan gure bizi ohituretan txertatzeko landareak izango liratekela, ez? Bueno, bat kamamila dun, eta kamamilaren apigenina dun hain justu, hemen 5 multzotan lan egiten duena, ez? Orduan, interesgarria dun kamamila adibidez oherakoan hartzea, lotarako, lasaigarria delako, noski bihotzerrea izan ezkero edo digestio txarren bat, momentu hortan, hori noski momentu hortako sintomak tratatzeko, baina kasu hontan ari gaitun epe luzeko zerbaitetaz. Edozein kamamila mota esan behar dinat. Hemen mendian jaiotzen dena, bazeuzkan hau kamamila ezberdinak, baina guztiek zeukaten apigenina hau. Orduan, kamamilaren onuretaz, noski nahastu anixarekin nahastea baziagon, anixaziekin, makilgoxoarekin, beste hainbat landarerekin, hau da gozoak diren landarekin, mihilua ere bai, zaporea pixkat hobetze aldera, edo estia ipini, baina kamamilaren konsumo berez egunero hartuta, esango gineake igual 10 batean, modu seguru batean badukagula hartzea. Ikoiturari badu nola kamamila hartzekoa? Bai, zaleaen haun, nik ere badizkina trauma txikiak, baino eragina hain denez nabarmena hartzen dinat. Gero pasatzen duen ze zendabelar edo ze zapore ezberdina den hartu sobre horiek edo erosten direnak edo benetan mendian bildutako, hemen bildutako kamamila dun bi mundu. Bai. Eta zapore zokerragoa iruditzen zaidan mendian bildutakoa, noski? Bai. Baina efektua nabarmen hobea. Hemen kamamila erromatarraziagon, ezberdina ditun, eta komerzializatzen direnak noski suabenak edo leunenak ditun. Orduan, nik esango niken edozein dela ere kamamila erabili, baina piramide plastikozkoetan ez, nailonezko piramide horietan ez, aldela soltea erosi granelean edo paketean eta hori erabili. Orduan, asko kilekoaren bueltan hartzen dinagu, lasaigarria delako, edo eguna gogorra izan bada edo urduritasunakin baldin bagabiltza, kamamila badun baregarri on bat. Orduan, besterik gabe txertatzea. Eta jakin, guk bestelako sintoma hauek bihotzerrea bezalakoak tratatzeko hartzen baldin badinagu, horrere ari garela apigeninaren xurgapen hau egiten, ez? Hori lehenengoa. Bigarrena, Artemisa dun... Aurreko saioan hitz egin genian. Bai, eta hitzengo dinagu berriro Artemisari buruz sakonago. Artemisa ezberdinak zeuzkanagu, asentzio belarra dun hauetako bat, Artemisia absintium, Artemisa mota ezberdinak, baina hemen ere guztiek zeukanate. Artemisina izeneko printzipio aktibo hau. Egia dun Artemisa edateko Gogorra, azezaporea. Orduan, hau ere zizaren erabiltzen duen, niretzat badun, hemen izan unan moda bat pandemia garaian, Artemisa mota bat, Artemisa anua, COVID-a sendatzen zuela, tolako kontuak zabaldu ditunan, hori ez du horrela inola ere, baina badun antibiriko indartsu bat, eta badin lan esparru on bat, ez? Baina Artemisia bulgarisek ere, oso ondo ingo din lan hori. Orduan, hau noiz hartuko geneiake, nik esango niken bereziki tripako mina handia ditugunean, edo agian batzutan gripe baten ondoren tripetatik nahastuta gelditu gaitun, kamamila erresagoa hartzekoa dun. Eta Artemisa zitzein godina gurrengo saio batean sakonago, ametxekin lotuta ziagon, hau da, nik goizean ez niken hartuko, oherakoan hartuko niken, eta lotarako lagungarri izan liteke. Gero, berberina dun beste konposatu hau, eta hau bilandaretan aurkitu dinate. Bat urrezko zigilua deitza zaiona, eta bestea koptis, hauek ez ditun gure parajetakoak, izen botanikoak ipiniko dizkinat hemen, koptis chinensis eta hidrastis canadiensis, landareak ditun, baino egia dun berberina pilulatan, gaur egun baziagon hemen, nahiko kalitatezkoa dun, merkea ere bai, eta odolean glukosa regulatzeko erabiltzen duen beste hainbat gauzen artian. Orduan, berberina baten batek hartzen baldin badin, horretarako jakin dezala, baduela bestelako onura hau ere. Hau gehigarri gisa, ez direlako gure parajeko landare, baina hemen eskuratzen erresadun. Urrengoa gure kurkuma maitea. Hontaz hitz egin dinago. Bai, eta esan genian ez zela inbesterako. Pixka genian altaretik, baina orain berriz koska bat egin garen gora. Gauzadun hemen kimioterapiari erresistentzia adibidez, gainditzen laguntzen duela, tumoren jokara invasiboa ere kontrolatzen duela, tumore barruko inflamazioa gutxitzen duela, tumorearen baso sangineoak edo odolo odi hoien hazkundea blokeatzen duela,
hauek gauza potoloa ditun. Orduan, esan berdinagu, honek lan egiteko, koipea bai eskatuko digula. Eta bere erabilera, izan dadila, pure batean, baina oliba olioa dagoelako, edo dilistekin, baina dilista horiei txorizoa epinezkero hobeto. Koipe bat baldin badago, hobeto baliatuko dugulako. Eta, kurkumina jakin, odola mehetzeko kurkumak, dozein formatan, fresko zein lehor, plaketa jeitxiko dituela, eta odola mehetu, orduan, plaketa basua dituenak, hau tamainan hartu beharko duela. Zer gehiago? Urrengoa emodina dun, eta hau badun hemen aurkitzen ez dugu landare bat, japoniarra den barazki batetik hartutakoa dun, orduan, ez dinat hemen bereziki garatuko gai hau, baina egia dun, sandabelar gisa erabiltzen duten sustrai badela, eta medikuntza txinatarrean bai erabili izan dutela, eta erabili izan dutela justu honetarako. Orduan, honen ekintza garrantzitsuenetakoa justu medikamentu edo kimioterapiako botika hauen erresistentzia gainditzea izango dela. Eta hurrengoa hau ere ekialdetik zatorren, baina guretzat arrunta dun, eta dun te berdea. Te berdea. Eta te berdea mingotxa dun, jenderi etzaion asko gustatzen te berdea. Hemen te berdea esan berdinat hartzen duguna txarra dela, erabat. Te berde ona denean eta ondo prestatua denean, eta hemen uraren kalitateak asko esan nahi din. Urak kloroa duenean te hori ez duen inoiz ona izango. Zaporea ematen dio. Zapore txarra, ez ditun ondo bateratzen, eta gero tea barkatuko diazue, baina portzelanazko ontzian edan behar da. Hau da, ontziak, bai, eta ontan ontziak alde egiten ni ontan senyora inglesa jarriko naun, baina infusioa, mesedez tea, te beltza, te berdea, ez lurrezko ontzietan o kristalezkoetan, edan eta termoan gutxiago, edan portzelanazko katiluan. Orduan, prestatzen duzuenean te on bat, ekologikoa, soltea, ez sobretan datorren edo zer gauza hori. Benetakoa, 3 minutu bagarrik eduki infusionatzen portzelanazko ontzian eta kloroi gabeko urarekin, tor kontatuko didazue. Orduan, hemen ikaragarria duen, niretzat bai inflamazioa kontrolatzen, baina baita ere tumorearen haunditzea geldi arazten din, niretzat oso interesgarria duen. Ta te berdea esan, ez dagoela zertan matxa hori edan, orain modan jarri zaiguna, baizik bestelako merkeagoa den te berde on batek, berdin dit japoniarra, berdin dit txinatarra, balio duela. Eta esan Euskal Herrian baditugula te berde ekoizleak, iparraldean badirela, nik bat uztaritzekoa aipatuko nuke, Ilgora herriko tea, orduan Euskal Herriko tea konsumitu dezagun, bertatik bertara badaukagulako te berde on bat. Gero, ginsena begira, eta hau modan ipiniunan afrodisiako gisa eta eta ginsena badun kitzikagarria den landare bat, eta bereziki estimulazio maila handi bat kirolean ere erabili izan dena, ikusten duen, baduela bere eragina, eta hau pilulatan hartzea bazeagon, sustrai badun berez, eta sustrai hori pilula lehorrean edo tinturan baliatzen duen ondo infusioan baino. Orduan, hau bitxia dun, hemen besteekin bat egiten din, hainbat kintzatan, ez? Metastasiaren adibidez konportamendu hori gutxitzea, olakoak aipatzen dizkinate, baina niri gustatu zaian, esteetako mikrobiotan ere egiten duela bereziki, tumorek azteko behar duten mikroambiente hori ezabatzen. Orduan, badikin hola eremu eragin bereziren bat. Nik bakarrik aipatuko niken jinsen hartu behar duenari esan, ondoren atxeden egin behar duela. Baina atxedena jinsen hartzetik eta berak ere atxeden hartu behar duela. Orduan, bolada batean behar baldin bada estimulatzaile gisa ondo, baina ondoren hartu astebete balnearioan. Jinsenak gorantzko bezala... Paliza ematen duelako. Nekea. Utzi ondorenean, nekea abstinentzia sindrome gisa bizi daitekena. Zer gehiago, urrengoa bitxia duen... Kuriositatea denean, ea nola itzultzen nola itzuli. Begiraitu naun, eta hau duen zeloan dagoen hauntzaren belarra.
hola itzuliko niken, ez? Edo altan dagoen hauntzaren belarra. Nola esaten duen hauntza altan dagoenean? Haitzeginat. Nik behiratuko dinat. Behiratu, beia susara, aber nola duen hori. Aurkitu zan, bai. Bueno, hemen, komposatua ikaritina dun, eta landare honen izen botanikoa Epimedium grandiflorum. Bitxia dun, behiraditu naun, eta landare xume txiki badun, ez dun gure parajetakoa, estatu batuetan aurkitzen dun Kanadan ere bai. Orduan, bueno, han bereziki erabilera herrikoia egiteko aukera gehiago zegoen, guk hemen etzeukanagu begiraritu naun ez pilulatan eta ez tinturan eta olakoetan. Orduan, bueno, honek ere besteen moduko lan eraginkorra egiten din. Bueno, eta 9. dun, artozalek eta asko famatzen duten gauza bat, eta dun resveratrola. Eta hau, matxak, nola dun, intxusaren aleak dun, matx beltz txikiak, esan behar dinat, intxusaren aleak, fruituak din, masustek ere bai, eta resveratrola badun, baita ere, beste tratamendu konbentzionalekin batera sinergia ona egiteko gai. Ikusten dinagu, bereziki arandano beltzetan, dagoen resveratrola dela interesgarria, baina, hau, behaketetan ikusi duen, oraindik ikertzeko zeagon, jogurrarekin jandenean eraginkorragoa duen. Orduan, hemen ardozalei esan berzaiene, sentitzen dut, baina hemen fruitu horren azala azari garela, azalean dagoelako, eta intxusaren aleak duela edo masustak askoz gehiago, naiz mermelada egin, naiz izoztu, ardoak baino. Eta ardo hori, ez dugula jogurrarekin batera nahastuko, eta aldiz, masustak eta alako fruitu beltza hauek, fruitu txiki gorriak esaten du, baina kasu honetan esan behar dinagu fruitu txiki beltzak, more beltzak, direla bereziki antioxidatzaile interesgarriak. Orduan, bueno, hau bestelako hainbat onura ere badizkin, hemen kopuru esanguratsua izango duken, 100 gramo edo personaren pixuaren arabera 150 gramo egunero jatea, baino jogurrarekin. Eta hori hilabete batean egin ezkero, onura nabaritzeko modukoa dun. Orduan, bueno, nik udan masusta garaia denean gomendatuko niken egitea, eta bestela, fruitu hauen bolada hasten denean ere, hori egitea. Bueno, urrengoa dun, astalik ardua. Eta hau modan ipini dun, eta hau lehenagotik ere gehiago ikertua zeagon, egun batean eskaini behar zionagoen saio oso bat, udazkenean ez barkatu, udaberrian egingo dinagu, gibel garbiketarako interesgarria delako, eta bere konposatua dun silibinina. Orduan, esan hau eraginkorragoa dela gauez, pertsona lo dagoenean, gorputza etxanda dagoenean, eta honek ere koipea maiteago duela, maiteago ura baino. Orduan, honen infusioa baino hobea dun pilula hartzea edo hazia bera jatea, eta hori igual urrengo saio batean garatuko dinagu, koipe pixka batekin. Bueno, urrengoa bitxia dun, ez dun gure parajetakoa, konposatua triptolidea dun, eta dun trumoiaren jainkoaren mahatxa. Izenak poetikoa behintzat baditun. Orduan, Tripterigium wilfordi dun landarea, eta, bueno, honek ere, ekintza blokeatzaile, eta, bueno, erantzun immunitario onbate emateko, lana egiteko gaitasuna din. Ta azkenekoa dun, hau bitxia egiten zaidan, azido ursolikoa. Eta aspaldetik azido ursolikoa hitz egiten dinagu, batez ere sagarretan dagoelako, baina bai albakak eta bai erromeroak ere azido ursoliko asko dinate. Bai, orduan, hemen albaka eta tulsiaz egin garinan saio bat, eta orduan aipatu nola erabili, erromeroa ere gure sukaldean adibidez oliaskoarekin, eta edo oliotan ipinita erabili dezakegu. Orduan, esango niken, albaka eta erromeroa biak, pizza batean bezala, oliaskoarekin, gure jatekoekin erabili ditzagula, infusiotan ere har ditzakegu, noski, eta gero sagarrak jatea. Orduan, bueno, honek ere badin zerrenda luze bat eta gure ikerketaren barruan sartuta zegoen. Orduan, bueno, niretzat batzuk pertakoak, egunerokoak eta segurunago etxean ditugunak direla, eta beste batzuk esfortzu handirik gabe txertatu ditzakegunak gure bizitzara. Nik ikerketa lanean segitzen inan. Hauntzaren alta
agian eskatuko dinat entzule oraingoan balin badakite Bidaltzeko. edo beraien inguruan nolazten den, ni bilatu dinat arratia inguruko berbategia edo hiztegian irustu. Irustu, bale? Hauntza altan egon, arreskean egon. Baina, Vale. bueno, hemen utziko dinat, Vale. nire ikerketa lana onaino iritsi dut. Hau landareari izena, landarea bataiatzeko behar dinagu. Hori Landareari itzulpen txukun bat, hau da, Epimedium grandiflorium landareari jarri behar dinagu euskarazko, itzulpena. bai, ordain bat. Eta hemen, imaginazioa bai, baina tamainan erabili behar dinagunez, Bai, ez, evidentzia, Hobeto. evidentziekin, ez, evidentzia zientifiko eta dudik gabe. oinarriekin egin Hombre, eta hauntzak dituena izango du gure entzuleren bat, ziur negon. Ziur. Agian ardientzat erabiltzen dena, arkea esango niken dela ardientzat erabiltzen dena, o txerriarentzat ez nagon zigur. Bueno, hemen igual zerrenda baten behar dinagu, gai hauena, baina landare honi ipini berzionago izen egoki bat. Oso ondo, badakizue, idatzi mendabikoitza bildua argia.eusera, eta hori, gure saioak, argia.eusen da bizibaratzea.eusen aurkituko dituzue, eta bi aste barru, gai gehiagorekin itzuliko gara Garbin eta biok. Urren arte. Urren arte. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.